Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Bideo hau ere berezia da, ze hemen ikusiko dugu Junbiren partida bat. Tolosa taldearen kontrako jokatutakoa. Eta hemen Liches studio batean egingo dut bideoa, erakutsi nahi ditzuet zer esan nahi duen liburu honek. Eta esan nahi du, amaieretan, double base deritzor gauza bat, esaten digula momentu oro zein den emaitza. Hemen ikusten dugu, erriage bostek eta elauek biek irabazten dutela. Ikusiko dugunez biek ez dira berdinak. Lehen, gaztelu amaiera honetan, ikusten dugu zuriak bi alfileko pilak dituela. Beraz, beti ukiko dugu alde motza eta alde luze bat. Eta zuriak zer egin nahi du? Egin nahi du lehen da bizi bere pila babestu erregearekin. Baina baita ere oztopatu errege beltzaren alde motzara jutia. Eta baita ere, nahi du erregea bere peoiaren aurrean jartzea. Bere peoiak babesa emango diolako. Ikusi dugunez, hemen errege gebostek eta errege gelauek biek irabazten dute. Baina hemen mugimendu guna errege gebosta. Ikusi ezagun zekertatzen den partidan bezala jokatuko balu beltzak. A5. Hemen alau, C6 jake, erregea C6, gaztelua A5, adibidez erregea D6, eta erregea F6. Ikusten ezagunez, gehiago erabazten dute, baina erregea F6 erratzena da. Eta hau, nola irabazten den hau gero ikusiko dugu. Defentsa zorrotzago izango zen hemen beltzak gaztelu G bat jokatuko balu. Zergatik? Bi aukera ditulako nagusi. Zuriak erregea F6 eta erregea H6, erregea F6 jokatuko balu, erregea H6 jokatuko balu ez da inona. Zergatik? Orain, nahiz da irabazta egon, zailak direla aldaerak. Adibidez, A5, behen bi aukera nagusi ditu irabazteko zuriak. Erratzena da agian F6. Gazteluak etu mezatzen peoia, aurreatzea. Gaztelua F1, hori erazotzeko, erregea G6, erregea G1, eta orain, bai jarri behar da, peoiaren horrian errege zuria. Erregea F8. Bestela jake emango luke. Beltzak. Alau. F7. A3. Eta ikusteko zer nolako zaitasuna dakan honek. C6. Erregea C6. Erregea E8. Noski erregea E8 ordez. Erregea E7 jokatu daiteke, baina orain, adibidez, gaztelua A5 ez dago hemen. Gaztelua A5ek ez du irabazten. Vale? Beraz, mugimendu bakartua da erregea ateratzea. Erregea E8. A2, E8 dama, A1 dama, eta kasu honetan, hau irabazta dago, azkar ematen duelako zuriak emate. Dama C5, erregea B7, gaztelua E7 xake, erregea 6, jokatzen baldin bada, gaztelua A7, edo hemen erregea B8 jokatzen baldin bada, dama C7 jake, erregea A8, dama B7 mate. Kurezak ez zuen ez dia variante, aldaera errazak. Gaztelua erregea H6 eta gero, beste aukera bat da C6 jolastea. Barkatu.
A5 eta gero, beste aukera da C6 jokatzea. Honek ere irabazten du. Erregea C6, eta berriro ere hemen, irabazteko mugimendu bakarra F6 da. Erregea D6, gaztelua F5 bere atzean jarri, erregea E6 F7, eta amaiera hau jolastea. Hemen, erregea C6 eta gero, gaztelua A5 jokatzen baldin bada, hau berdin duta dago. Errege D6, gazteluak mozten du errege zuria, eta gaztelu zuriak bakarrik ezin du bere peia koroatu. Beraz, hemen, erregea H6 ordez, asko ze hobea den mugimendua da, erregea F6. Eta arrora ematen dut, ze gure peoia horrean jartzen gea, baina erregeak beste bete beharrara egiten du, eta da errege beltzari oztopatu. Orain A5, eta orain bai C6 irabazten du. Errege C6, gaztelua A5, eta hau irabazita dago. Bi aldaera ikusiko ditugu, adibidez gaztelua H bat, erregea E6, hemendik zaitzen badira jakeak ematen, erregea H6, F6, eta peoiak babesten dio. Errege C7, errege E7 eta horrengo mugimenduan F7. Beste aukera da, zuzenean errege D6 jokatzea. Hemen era asko daude irabazteko, errazena da erregea F7, gaztelua H bat, F6, gaztelua H7. Eta orain nabaritzen da, alde motza zuriak daukala. Erregea H7, mugitu egin behar da gaztelua, H bat adibidez, F7, gaztelua. G bat jake, erregea F8, aurrera mugitu egin behar dugu. Eta hemen era asko daude, errege D7 da gehien luzatzen duena, eta orain egin behar dugu zubia eraiki. Errege gaztelua E5, adibidez gaztelua G3, gaztelua E4, orain ikusiko dugu zergatik, ze jaken behar dugu eta ez du erasuta egon nahi, gaztelua G bat, gaztelua D4. Tamen erregea esira mugitzen baldin bada errege E8 eta horrengo mugimenduan koratuko du zuriak, beraz errege C6 eta orain bai ateratzea, eta orain eraikiko dugu zubia. Gaztelua E bat, erregea F6, gaztelua F bat, erregea E6, gaztelua E bat, erregea F5, gaztelua F bat, gaztelua F4. Eta horrengo mugimenduan koratuko. Ikus dezagun, Jumik ze jokatuzun, hasiera. Eta jokatuzun, errege E4. Ikuste zugunez, errege E4 ere irabazten du, baina asko ere zailagoa. Hemen, beltzak jokatuzun A5, eta hemen, Jumik C6 jokatuzun, eta honek ez du irabazten. Hemen jokatu egin behar zen, gaztelua S. Eta ikustezak egunez hemen mugimendu bakarra da irabazteko. Vale? Zergatik, orain atzetik erastuko diolako peoia, A4 eta gaztelua A6 eta gero, eta paso libre utzi dio errege zuriari bere peoien aurrera joteko. Adibidez, gaztelua E bat, erregea D5, beste jake ematen baldin badau, errege gaztelua D bat, errege E5, eta beste jake bat ematen baldin bada, errege E bat, errege F6. Eta bi peoi gehiagoteak ez du emaitza aldatzen. Aldiz, errege D5 eta gero mugitzen baldin bada erregea, adibidez errege E7, erregea aldezakegu lehen peoia,
eta RGA C6. Eta dakagu lehen genekan egoera berdina, baina beste aldean. Eta noski hau irabazta dago, bestearen bezala. C6 berdintzen du. RGA C6 eta gero, gaztelua A5, RGA D7. Eta ikusi, hemen, RG zuriak ez duela zer egiten. Hemen ez du zer egiten. RGA 7, RGA 8, RGA 5. Eta hemen oso akats larria egin zuen beltzak. Gaztelua bat jokatu zuen. Eta hau eta gero galduta dago. Hemen jokatu egin behar da RGA F8. Alde motzara juten. Adibidez RGA F6 eta orain berriro RGA G8 alde motzara juten. Eta erakutsiko dizuet aldaera ikusteko nola berdindu egin daiteke hau. Gaztelua A2, zuzerekin behar da gazteluarekin, gaztelua B1, gaztelua G2, RGA H6. Eta ematen du hau oso egoera ona dela, ze RGA moztuta dago. Baina orain, gaztelua eta RG beltza alde motzen dagoena eta alde zuria guzti zirekita dagoenez, adibidez RG 7 eta gero, beltzak eman dezake jake etengabe. RG 6, gaztelua B6. Zein da egin dezaken gauza bakarra zuriak irabazteko? Ba, gaztelu horren kontra jun, jakiak etetzeko. RG 7, RG B7, gaztelua B7, RG C6, baina orain, gaztelua F7 eta RG zuria urrun egida. Ezin da bueltatu bere peia babesteko. Gaztelua FB, RG G7, RG D6, RG F6, RGak erasotzen du FPOia, gazteluak ezin da mugitu peia galdu gabe eta hau berdinta. Bueno, ze jokatu zuen Yumik gaztelua E1 eta gero. Oso ondo RGA F6 bere peoiaren jarri, peoia jaken kontra babesteko. Gaztelua E1 jokatu zuen. Ikusi orain RGA F8 ezin da jokatu. Gaztelua 8 eta gero peoi amaierak galduta dagoelako. Gaztelua E8 hor jaten dira gauzak, RGA G7 eta peoiak koratu. Beraz, RGA E1, gaztelua A8 jake oso ondo, RGA D7, RGA F7, peoia hori aurreratzeko. Gaztelua F1, F6. Gaztelua G1, orain, era asko daude irabazteko, nik ez nuke gazteluak E8 jolastuko, baina ondo dago. Berdin nik jongo nitzake hemendik eta hemendik xake ematea, gehiago urruntzea RG beltza, baina gazteluak E8 ondo dago, gaztelua F1, gaztelua G4, gaztelua FB, jokatu zuen gaztelua E4 zuzenian jokatu daiteke gaztelua D4 berdin, baina bueno, gaztelua F1, orain jokatu zuen gaztelua D4, RG C7, eta orain Yumik RG G6 jokatu zuen, hau ere irabazta dago. Aldaera pixka bat arragoak dira, nik esan dizudan bezala, hemen RGA E7 da honena, gaztelua E1 eta gero RGA F8 horrengo mugimenduan peoia aurreratzeko, bere G6 ez du ezer trupeatzen, gaztelua E1, RGA F5, eta hemen RGA G8 jokatu zuen, eta honek oso erraz galtzen du. F7, gaztelua F8, RGA F6, eta hemen laga egin zuen beltzak. Hemen noski gaztelua F1 jokatu egin behar da, eta ikusi behar da hemen gaztelua jartzen balda erdian, lehenengo zubia egiten, justu irabazten da. Gaztelua F4, RGA F4, RGA D7, RGA G5, RGA E8, RGA G6, RGA F8, eta justu orain F7 ez da erregitota eta hau irabazta da. Espero bideo hau gozatu izana eta horrengo bideo batera arte.